ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dan Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna landuko dugu hemen, nazioartekoa eta baita Euskal Herrikoa. Bi astetik behin, ostegunetan, 6:30etan izango dugu, gaur berezia da, asteazkena 6:30etan, zuzenean, eta asteartean, FM-ean, 7:00etan naiz irratian. Irratsaioa zein bideoa beranduago ikusteko eta entzuteko eskuragarri izango dituzue irratian eman ondoren. Bideojokoen munduko albiste interesgarrienak ezagutzeko aukera izango duzue, edo gure ustez interesgarriena diena, noski. Eta ez hori bakarrik, analiziak, eztabaidak eta gehiago bilduko ditugu Gamerauntzia irratsaioan. Danetari landuko dugu baita gaurkoan. Bideojokoen munduko gaurkotasuna, Steam Next Fest ekimenean bildutako obrarik interesgarrienak, edo guri interesgarrienak pentsatzen jaguna, noski. Eta bukatzeko Nintendo 64 klasiko ezagunari buruz jardungo dugu pixkat. Ni Damian naiz, eta nirekin daude noski Gamerauntziko beste bikide, Aritz, haupa, Opa, atzaldeon. eta Lander. Arratsaldeon. Eta gaurkoan, tamalez, Maitanez Gari ez dira gurekin izango, eta orduan, Gari gure realizatzailea denez, Aritzek egingo ditu bere lanak. Bai, hori da. Animo, Aritz. Saiatuko gara zerbait ondo ateratzen. Seguru baietz. Orduan, besteri barik eta zuzenean albisteekin hasiko da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, lehenengo albiste garrantzitsue bideojoko munduko klasiko bateri lotutiko da. Eta ez da genero oso maitatu igual, bai eta ez da, jarratxaiek itxideko Espainialan da beti uki dugun bat da, borroka jokuen genero hain zuzen ere. Eta bertako izan frankizia sagarik ezagunenari buruz gabiz. Street Fighter 6 iragarri dabe. Ja espero esan, ez da hau egoti ez, aspalditzik egon dire Capcomekoak zigarren atal bateri buruz gozatzuk soltetan ez, apurka-apurke. Baina, bueno, ikusi dugun izin da olako teaser, trailer, aurrera pentsu laburtxu bet, baina ja Moskua apurruete ikusteko zelakoa izangoan joku ez. Capcom Pro Tour eSports lehiaketaren bukaeran egin bien hau iragarpena. Bertan agertzen dire, lehenengo borrokalarize egon dana Street Fighterren, sarrena Ryu, ez da danok ezagutzen dugune, eta baitxe berriz nabe bai, Luke deitzen dela. Itxura nahiko barrizegaz bizek, batez be atal tekniko aldetik, ze ez da be bai estatu ondino, baina segurunik re-engine motografikoa zen jegongo da. Hau da, Capcomek azken urtietan nahiko erabidea ben motografikoa ez. Resident Eviletan ikusi zen dugu, Devil May Cry bostien be bai, eta egiz esan, nik uste bai Capcometik eta bai salin aldetik oso posik dauzela egin aldanagaz, motorronegaz, ze grafikoki neko goza politxik aldirein. Eta kontu da, estetikoki orduen, errealismona jo da bilauniko gehiago Street Fighter 6 honegaz, ez? Baina lan dabe ikusten da hor olako anime estetikatxu bet, Ryun arpeizen egatzen bazaren, bere bekainek eta zelan dauzen den, begizek. Eta nahiko txura txukune deko, Harinauko jokuegaz hor egon zirela, bosgarren atalagaz, polemikatxu nahiko atal grafikoan aldetik, zan horren ona, edo beste borroka joku batxun aldien atxin geratu ziren, baina nahiko txukune moten dugu, Alan dabe, olako sinematika, zan, Landero, hemen borroka jokoetan badago, ez masa bat jendeana, kompetitiboki jolasten da bena, ez? Hori da, nik uste gaur egun... Eboa dala, behaien kompetizio maksimoa, que Sonic erosi zuena gainera. Bai, hori da. Eta, karo, horre berez jokua egotia oso ondo puliduta eta frameak eta oso kalkulauta eta dana oso zehatz egotia garrantzia asko emoten dotze. Orduan, pixkate aldentzen baldin bada, faiatzen bada, pero, karo, egiten badozu berrikuntza handiak, baina espaldin badare oso neurtuta, kiston aberia inzenke, ez? Olako publiko. Bai, hori da, horregatik, normalen ikusten dugu, ez, zelan mantezen da bizen mekanikak, mugimenduek, oinarreze beti deki hor, gero hitbox eta honen ataldaran azta,
pertsona bakoitzak besti ikutzerakoan, jotzerakoan dekizen horrek animazioak frameek, guniek, ez da, jotzekoak, hor danak mantendutzen da normalien, orduan, nik imaginitat motor grafikoa aldatu arren, hori dana pasingo da bela, ez, batetik bestera, aurreko ataletik ona, orduan, zainuen bida, zantzari parik, ze honetan kale etxen badaben, ja, jentiek lepoa mongotzi, ez tetxi egingo kasurik, Street Fighter bateri ganera. Eta bai, e-sportetara joku kompetitibora bideratu niko jokuek izin doi dire borroka jokuek eizen bat. Zeken dute olako Smash Bros edo Arcadia hauek dizela, bai, orokorrien nahiko nitxosko generoa da, eta horretara bideratuta dago. Bueno, igual baitare komentatu polemika egon dana, ez? Street Fighterren logoa atera da. Logoa, bai. Eta, bueno, bizi guztitik Street Fighterren logoak nahiko, esan dezakegu, kurratuak edo estilo artistiko antzeko baterak. Bai, koloretsuek eta izen dire. Hori da. Eta lago impactanteak, ez? Letrak, eta orain atera uten logoa oso ezberdina da. Jendea pentsatzen du izan daitekela placeholder bat, hau da momentuz jartzen den logo bat gero berezkoa jarriko dana. Baino duda dago, ez ote duten aldatu, eta ja da logoa dala arratzalde baten diseinatzen den logoa orduan. Bai, oza, hartu nikoa zuzenien, ez? Erosin da bela, apurbete modifike da eurrera. Oza, nik uste bai aldatuko da bela, ja gondizin kritikakaz eta kanbiziko da bela. Ba, izango zeben, zerbait temporala izan da, Hori da. eta hori. Gogoratu, zuzenean baita Twitchen grabatzen dugula saioa, eta hemen Twitchen raitxo bat indozku pap gitarrek, eta eskerrik asko, eta River Rockek atzalde honez, atzalde hon zeuri baita, eta hori, nik uste dut, ez dakite Street Fighter 6 honi buruz zerbait gehiago komentatzeko dagoen, Lander? Ba, hori, sinematika bategaz aurkeztu be jokue, ez da be gameplayrik erakutsi, baina, bueno, udarako berritasun gehiago egongo direla esan dabe. Ze ez dago ez argitaratxe plataformarik, ez datarik, ez ezer orduen, udara arte itxaron berko da. Bueno, igual, bigarren albistea pasatzen dugu. Bai, itxoitzen dugun bitartean, ez? Hau azkenean urrengo albisteako protagonista jake jolastu leiken, edozein momentutan. Ja, bueno. Igual aritz. Bai, bueno, Cyberpunk 2077 da, etxe honilda, parrandan zabilela ematen zuen, baina, bueno, parrandan polakoak, ez, CD Projektekoak, baina, bueno, jolasa goratzen baduzute oso gaizki atera zan, batipat kontsoletan atera zan gaizki, kontsola generazio berrikoak, hau da, Xbox Series X eta PlayStation bosterako bertzioa ez zaukaten, hau da, aurreko generazioetako bertzioa zegon, eta haiek gaizki zabiltzan. Eta, bueno, azkenean jundia eguneraketak aurkezten, baina orain dela aurreko astean edo demora gutxi, ja eguneraketa potolo bat erakutsi zuten, 1.5. Eta, bueno, bertan, esan dezakegu garrantzitsuena dela kontsolea, generazio berriko kontsolei, bueno, behaien kontsolei dagokien bertzioa izango dutela azkenik. Batipat atal grafikoak, bug batzuk zuzentzen dituzte, eta gero baitare eduki aldetik ere pixkat zeak sartu dute. Arma berriak, adibidez orain etxe desberdinak erosi daitezke, eta baita jostarritasunare pixkata datze dutenak. Baitare esan behar da, plataforma guztitarako inteligentzia artifiziala aldatu dela, ze, bueno, leheno desastre bat zan, pertsonak gauza arraroak egiten zituzte, kalean. Hau da, arma bat ateratzen zenun eta disparatzen zenun eta jendeak gelditu egiten zan lurrean, edo batzuk korrika iezaizian eta besteak ezerrez, eta, bueno, geizki zehon, orain ematen du erakutsi zituzten irudietatik, pixkat konpondu dala, perfektua ez da. Nik uste perfektuara ez dala izango, ze jolas bat oinarritik zeiten dezunean, geizki egiten dezunean oso zaila izaten da zuzentzea eta beti naharituko zaio zerbait falta zaiola, ez? Azken finean. Ez dakizuek ze ikuste zuten, Lander, uste zuk probatu dezula 1.5 partxea? Bai, apurtxo beti bilinaz, gitxi egiz izan, baina
ja, azita egitzen ja gertzen da, ez, aldaketaren bat edo beste dagoela, ja, adibidez, kotxiek idatzerako orduen, hor mekanikak aldatun da, bez, orduen, justo ganera, horreta okinean partidi, kotxe baten zan, eta azita egitzen ja gerrin eman gauza desberdina osela, ez. Grafikoki be, fluidotxu hau, hobeto doa, orokorrien, orduen, bueno, bentsat, zozerrein da bela esan leike, ez? Minimapa hori ja, zela. kotxean, minimapana, sasan, baten bat, botatzeko modukoa. Bueno, bai. oraidik ez dagoen 2028 soluzionatuta, Bai, pixkat Joder, urrutiagotik dago, baina no, oraidik komentatuko dut. behar bezala, ez? 2028an azeleratzen zinuan eta ikuste zinuan minimapa etzan aldatzen, orduan ikuste zinuan dana oso gertu eta minimapak esotzun laguntzen gidatzen. Hori, kruze Esan, batera eta- iristen eta- zinenean, bide gurutze Joder. batera, kurba hartu Hori bertzen da. nula, zoazen abiaurakin pasatu iten zinen. Ze ohartzen Hori da. zineneako minimapan, frenatzeko denbora ez zizun ematen. Eta hori ez dala FPS-a jaitsiko dituen ezer, Hori, hori ez da libreria grafikoaren ezer, hori da gauza oso simple bat, inori ez bururatzea, ez? Mhm. CD Projekten esan duen duzu, jode. Edo adibidez, bai, ni- RPG-tan, Nik instalatu neban, partxea. Ez dute oraindik probatu, baina badaukago ba. RPG-tan ohikoa izaten da pertsonaia aldatu ahal izatea, fizikoki edo, are gehiago etorkizunean suposatzen den jolas batean. Zezu pasatzen da, zirurgia plastikoa Gutxienez daukazula. ilea, ez? Hori da, Gutxienez ilea edo ilea. zerbait. Eta partxe honetan sartu behar izan dute hori. Egia da zenbait Bai, gauza. baina lan dabe, hori itxuri aldatzina nahiko kutria da, ze, ez da, RPG baten, justo, ez dakitxe, ez? Sartzi olako baila paintegi bat, edo Hori ez da. dakit zozer aldatzeko, baina esamen zoaz, zure apartamentuetara, barrizetara, izpila horrein jartzezara, eta listo, horreko zuz aukerak aldatu. Eta agertzi datu joko hasikerako menu bardine, eta horre aukeratzen zuz baitxura barrizek. Oso kutria. Nahi Osea, dut zait, ez dakit. jolas bat geratu dela, gauza asko espero zituztela, baina denbora gutxiegi proiektatu zutela jolasa garatzeko ze. Oin esan dezuna, ez? Itxura aldatzeko ez dago, ilantzat adibidez, ilapaindegi bat, edo arpegiantzat adibidez, zirurgia plastikoko ospitale bat izango litzateke, horrelako zerbait, Hori da. ez daude. Orduan, nabaritzen da, denbora faltatu izan zela, bueno, kenduta Bai, aterazian bugak eta horiek aparte. Ez, baina ez dute aprobetsatu jokoari sakontasun gehiago emoteko. Ja, Hori da. Osea, kriston iria montatzen dabe, eta horri inseizenkien sorakeria bat, incluso workshop bidez jendeak misioak egin, egoten bazien eraikinak eta erabilgarri, ez? Beste modu batean planteatu eskero, ez dakit, eske, moten dau oso, ez dakit zela esan, apaingarri politza dituen joku badala, baina gero barrutik barrutik Gutxik ez dago, dago. sakontasun gutxi, eta hori rol joku bati hori eskatzen duen jatzu, ez? Bai, Zuek bai. esan duzuena, osea, itxura aldatzeko, ez dut esaten dira paindegi bat, ia paindegia, gauza konkretu batzuk, makillajea, ero, lo que sea, baina igual zirurgia batzuk eta egotia, hortarako, eta hortarako joan behar za, merkatu beltze... Osea, berez jokuen badauz horretarako eskaintzen lekuek. dutzen. Hori da. Bai, Baina txu moten aukera hori. zela esaten da, honek, Repertoak mejora, gero, eta- hobekuntza Bai, hauek eta sartzen hori da. duten jendea, olako lekuren baten edo. Hori da. Hori da, Baina dana matasanos izatea pixkat, hola, deitzen denak daude. ez? Ez dakit, Buelta bat eman behar izatea, nik gauzei. irutzen zait, zuk zan zuna, ez? Iria oso politata ikusten da, baina sustantzia falta zaio. Sakontasun pixa falta zaio. Eraikin asko zea, baina gero ezin dezu aprobetxatu hiri hori. Eta Bai. pixat gainazaleko jolas bat geratzen da. Pena bat da, Hori da, oin geratu dire geizen bat, egon dizena katxorretanak zuzentzen, eta klaro, beste denari montxi garrantzia apuru bet, baina ondino asko faltea hor konpontzeko. Eta zin izango da bez, zuk esan zunari itzazken batien, ja oinarri ze bera txartu dauen. bai, zaila. Ala eta ben ikuste bat, DLC bidez asko aberaztu legion joku badala. Bai. Baina, karo, ze puntutaraino CD Projektekoak ibiliko dio honi baliobideak sartzen. Normalean DLC, jolas ateratzen denean DLC talde txiki batei enkargatzen zaie. Bai. Orain igual jolasa konpontzeko gehiago izango zen, baino normalean. Ja, baina ze uste zue, asmoa dekiela honetan lanien jarraitzeko, oza, espantzinoak eta DLCiek iragarritzea, baina lan asko ingo da euretan, edo esango dabe, venga, The Witcher lau bat ingo dugu, eta... Nere ustez Profesional The hori. Witcher laura jongo dira. Joku hau grafikoki oso ondo dago, eta nik uste dut
benetan sartu eskero beste garapen handi bat, hobetuko leukila. Gertatzen dara zein da, ja erosi da benak erosi dau, Hori da. eta ja dirurik ez da bela honekin. Errentarritasunik ez Orduan, dauka orain jolasa Hori da. ondo hori da, jartzen jartea. Baina pena bada, ze jolasak oin dauka, ez? Landu eskero eukiko leuke kristonetako jolas ona izateko aukera, benetan. Ja. Baina, bueno, honekin paralelo inez, Battlefield berrian antzeko gertatu da, eta aurre esan dute. Partxe bat, edukia obligatuta daude ateratzera, ze bestela estafa izango litzate, jende batei saldu zitzaielako edukia. Baina mundu dirua guztiak esaten du bueltatzea, ez? edukia bat egongo dela, DLC bat, eta itxingo dutela. Ze ez zaie rentable ateratzen jolasa konpontzen hastea. Orduan, urrengora pasatuko dira. Hemen The Witcher laura jongo dian bezala. Bai, ganera, batez Battlefielden ez, hori, joku zerbitzu modun hartzen da biela, Hori da. hori ja argi dau, ja ez badekien jokalaririk ez teko zentzurik horregaz jarraitziek, osea, esango dabe, ala, agur. Kaldera bat, The Witcher lau konfirmota dago? Ez, Ez dut uste. Baina, bueno, vale. seguru atera dutela. Ulertzen da. Bai, nik uste baiet. Ez, telebistako saioak egin ta dana, Hori da. hirugarrenak eukizaban Nik uste, Cyberpunketik ikasi utenekin, ikezu dutenarekin, ez direla hain errez atrebituko esaten garatzen ari direlare. Ze... A ber, Aritz. A ber, arrazoia daukasun, ze... A Ez ber, dugu ikusi asko aldatu danik, merkatua. bai, baina estudio bertan, Ja, esan EA batek egin duna egin da gero, Battlefieldekin, bueno, EA da, Bai. bakigu ze enpresan eta zer egiten dituen. EAkin ez daukat esperantzarik. Baina CD Projektek behin egin du gauza geizki, nik ustet, espero dezakegula. Baina, bueno, ni desde luego ez de jolasa enkargatuko. Ia arrazoi dikosun, Zen niri betxete proiekt oinartien pia ustean izaten garatzaile da. The Witcher lehen, The Witcherretik, ez? Ni hor sartu nintzen eurekaz, antzine, batxillerrien. bai. Eta... Kisto mine ez da honek ikustia. Beste denpora hon itxabaten Cyberpunkera da halako... Alata bai, niretzat ez da traizio bat, Niretzat izan da akatz bat, eta ez dute horregaitik CD Projekten jokuak hartzeari utziko. Baina, egia da hori esaten dozuna, urrengo jokua izango da oso klabea. Ikustia bez nola iten da ben. Bai. Ezin dute faiatu. Faiatzen badute, se akabo diguste beste konpainien nivel berdin. Beti euki dabe oso komunitate loiala eta ona, ez? Eta nik uste dute pixkat aguantau da bela komunitateak, baina ikusiko dugu beste bat ez leuke aguantauko, eta ikusiko dugu haber nola reakzionatzen da. Ez dakit, urrengo albistera pasatzen ga, zehose komentatzeko edo listo? Nik uste horrela gertzen dara. Bueno, Eso lantzen ondo. jolaz daukazutenek probatu, ea nola dabil izuen, eta ea... Hori doako dela igual komenteu, ez? Hori da, doako da. PlayStation Bostien eta Xbox Seriesetan aurreko bertxinoa edo aurreko kontsoletan jolasten bazen duen doako dela azken batien. Ez que ordainpekoa jarri bazuten, ja. Jo, bai. Bueno, batzuk etxin da, horregatik, Bai. Zoritxarrez. Bueno, bestea da, ostiral honetan okerrez baldin banago, Steam Decka, hasiko da ja salmentan, lander, uste dut. Horixe da. Bueno, enkargauta dauken pertsona horiei, abisu bat iritsi beharko lotzakie, eta esaten, bueno, ia pres dago, eta benetan aurrera soaz, edo ez, erosten dozu edo ez. Hori da, ez dakit albaran esan merkaturetu ditzen dela, baina bentset salmendan jarri edo esango bai, ez dakit. Bai. Kontua da, joan zan ustaian, irten zala Steam Deckaren anunzioa, eta enkargatzeko aukera izan zeban Steametik eroseinek. Eta horren arabera, zerrenda bat sortu da, eta zerrenda, hortatik, batzuk gabonetarako jaso bihar zeben, atzeratu eginda, eta izango da oin, ostiral honetan. Momentu hori, orduan. Badago jende bat, ostiral honetatik aurrera, enkargatuko da bena, eta bueno, ikusiko dugu zenbat hartuko den iristen, baina danok uste dugu, jende asko ja martxoan, topera biliko dala martxan Steam Deckakin. Eta, bueno, hori ikusiko dugu, ostiraletik aurrera, zer gertatzen da, zelako esperientziak, zelako, nola doian aurrera prozesua, eta jendia zelako reviewak eta egiten dituan, analiziak,
Baina kontua da, bazegoela olako beldur bat, orokorrean, eta esan, jode, izurratzen baldin bajat, ez da oso merkea, karo, ez die komponente normalak, Mhm. eta zer egingo dugu, ez, gai honekin. Ze nik ezin dut eraman, ez da, kaleko dendara eta Mhm. konpondu. Eta, Hori da, eta karo, garrera, bai, bai, esan, aipatu bidea balpek hemen ez tekola, hori ez da, almazenik edo, oza, ezen duen, hori da, bota berko ezen duen, basta Alemania, noliko da ben, kasu honetan, baina ez da bai. Nintendo gaz edo paseko esan gauza bat, azken batien. Bai. Ja. Izorratzen bada kriston komplikazioak, Hori ez, da. aurre ikusten ziren. Eta, bueno, gertatzen dena da, hau saiesteko, ordezko piezak erosi ahalko direla, esan zeben, aspaldi, de hecho, holako bideo bat agertu izan esaten, ez egin hau, baina egin daiteke, Ja. eta erakusten zeben nola desmontatu, eta bar. Eta esan dabe, iFixit gune famatuak, iFixit, iFixit, vale? IFIXIT, IXIT, webgunean, horre ikusten da, beti ikusi izan dugu hor, nola konpondu telefono bat, portatil bat, MacBook bat zabaldu, eta esaten dutzuen nola egin pausuz pauso, errez, pieza bakoitza. Bueno, gainera esaten dabe, hau da zailagoa, hau da errezagoa, hau egin behar duzu tresna hauekin, eta gero saltzen duzkue baita erramintak eta piezak. Eta oraingoan baita, gune honek, iFixit gune honek, salduko ditu komponente batzuk, bueno, berez aldatu behar izango dienak Steam Decketan. Eta gainera, egingo ditu baita tutorialak nola aldatu jakiteko. Hori da. Orduan, oso interesgarria hartu behar dugunontzat Steam Decka. Ze azkenean bada fidagarria dan bueno, webgune bat eta plataforma bat, urte askoan daroiana hortan lanian, eta berez, kalitatezko elementuak erabiltzen dituala uste dut nik behintzat. Galdera Eta bat, Baita, orduan, Steam bai, Deckak esan duzuten bai. reemplazatzeko piezak salduko dituztela. Pieza guztia salduko dituzte o konkretuki batzuk? Justo konkretu dizela, ez? Hori, estikak, pantaiak aldatzeko, bueno, pantaiak eure bai, baterizek aipatzen da bez, disko gogorrak. Orduen bastakit, igual, justo gauzak oso konkretu bat, apurtu eskero edo, igual, bai bidali bierko da, ez, konpontzera. Baina orokorrien, estikak ez, horren, zoritzar, horren modan dauen driftak eta honedanak estikak hartu ibiltzen da. Hori pasezkero beti oso aukeri, estik bat erosteko, hor ikusten da bidizan bertan, ez? iFixitekoan. Eta hori zebera aldatu, azken batean. Oraindik ez dago ezer Steam Deckari buruz iFixiteko webian, baina, hori, komentatzen zebena esan, landerrik esate zebana. Ze izorratu leike, ze aldatzen da normalian ordenagailu batean? Bateria eta disko gogorra bai, gero apurtu leikena olako portatil, ez, batean, eramangarri batean da pantalla, eta gero asko erabiltzeanak estikak. Bai. Hori da. Eta hori fijo, nire ustez. Eta gero ikusiko dugu ia karkasak eta olako gauza batzuk, edo beste komponente handiagorik, ero oroko erregorik egongo da, ez dakit wifi-a hori seguru bai, eta ez aldatzea, edo. bakarrik iFixitegaz, claro, ata da bez, dokumentuek, ez? Osa, Steamena argitartu dabe, bera Steam Decka irudimentzioetan impremiduteko dokumentuek. Eta ja horregaz enpresak hasi dire eitzen, karkasak eta olakoak, ez? Nik ikusi ditut baita, hori da, karkasaren karkasa, esaten nahi dut. Ez karkasa originala, Bale. izorratzen bajatzu, ni pizkat horri buruz nenbila, baina, bai, zuk esaten dozuna da funda bat bezala, ez? Hori da. Bai, mobiletan bezala, babes bat, eta bai, ajustatzen dana perfectamente Steam Deckera, eta bai, olako gauzak bai izango die. Eta gero, estutxiak eta ikusten dabiz oso politxak, oso diseinu egokiekin, ez? Txikitxoak eta hola. Azkenean, berak ja erositze berez badakar ez dutetxu, hori ondo badibez. Bai, esan behar notzun, 3 bertxiotan ekartzen dabe, ez dutxoia? Bai, bertxin horik garazti zenien, apurru tobia dala uste dut, eta desberdineko eta holan, baina 3 ekartzen dabe, bai. Valveren partetik hori nahiko inteligentea da, ze azken finean zuk ez badituzu fabrikatu behar pieza horiek edo ez bazu etekinik atera behar gauza kosmetiko horiek izaten egianak, ez? Karkasak eta zea, bueno, publikotki egiten dituzu diseinuak eta horrela, merkatua sortu dadila, zure kontsolari beti ere, eta zure komunitateari favore batingo diona, eta azken finean bizirik gehiago mantentzen lagunduko diona. Hori da, bai. Industrian zoritxarrez ikustez den postura bat da, naiz eta logikak bat hori egokia dela esan,
Baina, bueno, alde hontatik ondo ibili da Valve. Hori da. Bai, eta zalantza barik, Valve, igual esan da, bueno, ni nire aparatua saltzen dut, gero jendia, ez, ja, bere etxean izan deixen, eta gero nik ja iFixiti lagatzen dutzat, beste ardurak. Baina, bitartean, noski, Valveek egin behar da, bere Steam OS, ez, Steamek eukiko dau sistema eragilea Linuxen oinarritutakoa, Debianen oinarritutakoa, eta bere sistema eragile hori doitu jokatu alizateko, gogoratu historikoki eta gaur egun be joko ia guztiak Windowsera begira egiten diela, baina berak Valvek bere garaian Steam OS sortu zeban Linux batian oinarrituta. Orduan asko ibili da garatzen Proton izeneko sistema orain, baina bueno, bizitza guztian ibili da soportea ematen Wine eta beste horrelako Windowseko aplikazio eta jokoak mobitzeko sistemei, eta orain ja Proton sistemaren 7. bertsioa kaleratu dabe, pentsatzen dut baita Steam Deckaren irteera sala eta hori, egunean joko gehiago verifikatzen ditue ondo ibiliko diela Steam Decken, eta baita beste batzuk ez da biztenak zuzenean, baina aldaketa txiki batzuk eginda ondo funtzionatzen da benak. Eta orduan, Proton nebo zuentxe komentatzen dugu, badakite Landersuk adibidez, probatu duzula ikustera berzen bat mobitzen dutzuen, baina, karo, Forza Horizon 5, Persona 4 Golden, Monster Hunter Rise, konpondu ditu, eta oraindik ez dira agertzen listan, ez? Uste dut oso gauza berria izan dela. Hori da, ez? 7. bertsio atala dabe, baina ez da beokin egiko denpori eguneratzeko euren deck verify dau sistepidekin, ez? Eta bai, batzutan, neko gauza garrantzitsu konpondu da ez, baina beste batzutan, joku bera ez da ibili zen, akatz oso txiki batzuk gaitxik. Adibidez, hau personal launen kasuen, bidizioan kodeka espan ondo funtzionatzen Protonen bertsioan, eta, klaro, lehenengo gauzia hartzezena jokuen bidizio salez, ja kapotetxe man, baina berez gero joku osoa ondo ibiltzezan. Hor nolako gauzatxo da bizoin zuzentzen, eta nik uste dut, datozen hastietan eta joku piloa gehitxie. Ze, klaro, deck verify honek, bale, nire adibidez, un joku agartu behatez, alko nebazela jolastu nire liburutegitik Steam Deckan. Baina, klaro, gero pilo da oso joko, ez da bezenak egin estatu, probebe ez da bezenak egin. Orduen, hortik ez dakiz ematzen izan. Ez da no jakin euskalo, baina... Baina daren milaka joku probatu barik. Milaka. Ez que Steamen liburutegi osoa probatu behar bat zu, buf. Bai. Esaten dutut, nere, eta pentsatu Lander berdina pasako jakola, baina nere liburutegian 90 baino gehiago probatu bari dago. Ja, Bai, ez que hori da... Orduan, esaten nahi dutena honekin, honen notizia hona die. Honek esaten nahi dago, joku askotara jolastu izango dugula, gero eta gehiagotara, eta izango die gutxi batzuk, nere ustez, eta vamos, nik konbentzituta nago, nire iritzia da, baina egin dituten probekin, testebekin eta, esanik nik lortu dutela Ubundun jolastia praktikamente guztira. Gero beste gauza da, kasu batzutan zerbait ikutu behar izan duzun, edo ez, baina jolastu, oin gaur egun lortu dut. Eta hori indala 3 urte esan nola. Así que Protone mondotzen egurra izan da onain arte ez duguna ikusi. Eta benetan optimista, ez da, positiboa da. Bai. Alan da nik espero du bai komunitatien apur bete oinarritzi, ez? Ze adibidez, Steam controller agintiena, baina agintien sistemie dauena Steamen barruen, aukeri motetxo badibidez, joku batentzako kontrolak agintentzako ez dire egokizek, edo zuzenin ez toaz. Imagine Deus Ex zar baten, zin dozu jolastu agintigaz berez. Baina Steameko sistemia agintentzako, da horrek albidetzen dugu edo zein agintegaz edo gehizenakaz behintzet jolastu alizetie. Eta erabiltzen dabe komunidadien sistema bat, norberak sortzeko, ez da, kontrolak edapur bete egokitzeko ez da zango du, igual, nire mandoan A botoiegaz, hau etxie, B botoiegaz, hau etxie. Eta horretanak zehaztu ondoren, igon Steameko foroatara, eta horre partekatu, eta gero modu erraz batien erabiltzeko, ez? Nik espero bai Steam Deckagaz hori pasetia, porbet. Jokuren batek gero da apurretik utzi, egotie konfigurazioak jentienak, eta txak, eitzi automatikamente, hori... Bai, nola orokorria mundu guztiak sistema berdina eukiko dugun Steam Deckan, ez? Bai. Especifikazio berdina. Hardware berdina, sistema berdina, ez? Bentaja guztia kontsola batena, eta hori lortzeko, bai. Eta gero kontutan euki behar dabe, bai.
funtzionatzen ez daben joku gehienak, die VR, bai, realidade virtualeko beta logika errekoekin daukate. erabili behar den jokuak. Orduan, karo, esaten edutena dabe, eske hori normala da. Ja, Ez dago hortarako prestatuta, hortarako beste soluzio batzu dare, horrekin Hmm. behetzak aleti joango. ez. Hori logikoa da. Ni bentset ez. Baina hori izaten nahi dut, ez? Gero, gauza bestiela, vamos, nire ustez oso notizia hona die eta oso positiboa da. Eta Laster ikusko dugu. Esposu Lander, nahi justo jolastia joku konkretu batera eta hori ez dago onartuta, baina bestela. eta Steameko jolas aparte, emulatzaileak ibiltzeko asko ibiliko ditut, eta alde hortatik ere albiste honen bat egon da, ez? Azken asteetan. Bai, bueno, emulatzaileen sortzaile askori, ez dakit heldu baiakin zuzenin Steamdeka, edo beste modu batera probeal izan daben. Hori bildia adibidez, Dolphineko garatzaileek, hau da, GameCube eta Wiiko emulatzaileen arduradunek probetan ibildire. Ez da askorik esan, baina irudiren bat edo bestera gutxi dabe. PlayStation 3ko emulatzaileen arduradunek uste dut bada bizilakosak ikutzen, edo testietan mentxet. Orduen, hori ez da, komente dugu, kriston liburute izan bestimen aldetik, baina gero beste mundu eta bai aparte, orduen. Ikusita, Gabialko diren jokun kopuru, ikusita ordenagailuan Switcheko emulatzaileak ze ondo dabiltzan, uste zute iritsiko dela? Hori kristona da. Hortxe bilko hau uste. Switchan Nik konpetitzen. dokaten zalantza dan, iritsiko dan martxuan, ere iritsiko dan apirian. Baina iritsiko dala, Mo, ez da moduko da, zen, baina horra... Modu behar baldin bada Elden Ring. Eta suposatzen da ez da bela moduko Elden Ring oindala bi urteko ordenadore batek. Ez? Switcheko emulatzaileak... Prozesadoran aldetik, emulatzaileak asko eskatzen dabe... Bai, baina emulazioa beti eskatzeitu berezia izaten da. Bai. Bueno, ikusiko Bai, alan da hori, Switcheko emulatzaileak gaur egun nahiko ondo da biz, Orduen, aukeri hor dau beti. Nik uste segidun ikusko gule, otxaiako 25, helduko da gune ja embargo danak atxetan ditzela hori dana, eta segidun ja emulatzaileen... Batzuk egongo die horren zain. Bai, kurioso izango da, ze Switcheko jolasak posiblea bi kontsola portatiletan ikustea. Batean legalki eta bestean ezain legalki. Baina, bueno. Eta, bai. Ikusi beharko da, bere. Ze suposatzen da benonek, ez? Urrego zaila mogotxago, testego, buelta bat honeri, Nik uste dute Breath of the Wild nire probatzea nahiko neukela. Eta gainera ona izango da, giroskopioak eta dana eukitzia, ez? Probatzeko, eta bertan ordenagailuko emulatzaile batean faiatzen dituen gauzak probatu alizateko. Emulatzaileen garatzaile gona daukatena da, Steam Deck guztiak espezifikazio berdinak izango dituztela. Orduan, Karo, PC-en beti arazo hori dago, ez? 1000 kombinazio ezberdin daude, hortaz 1000 kombinaziotan ondo funtzionatzea saiatu bertzea. Hor, konkretuki bakarra dagonez, orduan, gehiago optimizatu, margen gehiago daukazu. Bai. Hortaz, aspektu hori ona adibidez, emulatzaientzat. Nik esperantza handizeko taz, jode, gaur, Jarraitxiko Switchen emuladora, astozu bierraskorik. Orduen, horretara altzen bazaren, gitzinez aurreko danak, ja badakizu ibilko datxuzela. PlayStation 3koa, hortxe, baina GameCube, Wii... Ni PlayStation 3an nik esperantza handia daukat, Zuek, ni PlayStation 3koa adibidez daukat, emuladoria, ordenadoria, eta esatu dutzuet. Tiratzen dut dana prozesadoretik. Eta nire prozesadoria, bakizue, berez, Elden Ringeko espezifikazioetara etzan iristen zan prozesadoria. Orduan, benetan, euki txaropena, nik uste baiet. Bueno, pasatzen gea analizien tartera? Ados. Analizia. Steametik Steamera pasatan gara. Ze oingo aztien, hasi dabe olako ekimen berezibet, azken urtietan nahikoen jarratu dabena, da Steam Next Fest. Izatez esteko ezer berezirik, bere proposabena oso simpli da. Garatzaileek beren etorkizuneko jokuen demoak egoten da Steamera. Hau da, normalin ikusten dugun gauza bat da, baina da batez be garatzaileri animetako, euren jokuek promozionetzera eta jentiri larrastera. Eta orduen demokin batera etzen da bez, elkarrezketak zuzeneko garatzaileekin. Nahiko polite da, egun gitxi irauten dauzen arren.
Baina dekon, untxe, otxaileko kitaldiz abizen hasitxe, dekon arazorik handizena da, eundaka demo dauzela ekimen honetan, ez? Harinekoan, ez dut uste aurtengoan esan da behin izan badauzen, harinekoan bosten egon ziren, osake, oingoan antxeran, edo oineko gehiago. Horren beste demogaz, zinezkoa izaten da topetie, ez? Zintzitara jolastuko zetara, ez? Estime bertan nahiko txukundau jarritxe dana, genero gaiko zuzarkatute, gizien jolasten dizenak eta holakoak, ez da? Baina lan dabe, hor dikuzuz perla asko, igual ez duzunek ikutuko. Da, bueno, erabaki dugu, guk jolastu duguzenak edo lan erakarri duzkuzenak, ipatxi bertan erratzaioan, ez? Horren beste egon dire, guk hemen 3 lau esango dugu, nahiko txukunek izan dizenak. Esan biharra da, normalien, ekimen honetan parte hartzen dabila garatzaile txikizek. Nitzako hori oinoko interesgarrizago da, ez? Joku handi baten demo hortetan badan, tano jakin dugu. Ez, leku danatan iragarriko da, eta imposible izango da ezin galtie. Baina hemen, garatzaile txikizinak ikusten dugu, batzutan hortak emotetxe garrantzitsu bertan estimen, da jarratzeko errastasunek emoten da bez, ez? Eta altxortxuek deskubridu dugu zela esan bierda. Da, bueno, nahi badozun lehengo gaziko gara, nik ja jarraitzen eman joku bedala, Tinykin deitzen da. Eta oso gauza kurioso da, batzen duz plataformak, esplorazioa da puzzliek, holako irudimentzinotako plataforma joku dela esan alda. Baina hartzen duz Nintendon Pikmin sagan mekanikak. Hau da, guk kontrolatan dugu olako astronauta bat esango dugu, jauzi dana lurrera, baina astronauta honen tamaina oso txikizia, oso tipo txikizua. Eta sartzen da etxe batera, ez, etxe arrunt batera, baina bertanen bierta bena da bere espazioan txize konpontzeko piezak bilatu. Horretarako eko dugu olako izaki txiki batzuen laguntzi eta dizela honek Tinykinek, eta horregaz puzzle gain ditu eta olakoak enbierko dugu, ez? Kurioso da, ze dau ikusten duzun moduen bidizoan, leku danak, kokaleku danak irudimentzioetan, eta gero pertsonaiak eurek bidimentzioetan, ez? Bidimentsioko spraitak. Izango bezala komiki bateko pertsonaia. Eta jo pila guztiatela esan bihertot, ja jarraitzen egon, baina lan dabe harritxu izte onerako. Eta hori, bada olako puzzle simple txuek, honekaz, Tinykin oneri aginduek emonez, igual, gauzak hartzie edo gauzak apurtzie da olakoak, etxi esploratzen goaz, ez? Olako gela bakoetxa esango dugu mundu bet dala, edo maila bat dala, demoan bertan, uste eta aurren gelie dauela, urtsu baten gelie, eta hortze esploretan, ez? Beste... Inguruarekin asko interaktua loike, ez? Bai, hala ematen dugu. Bai. Gauza pila doz batzeko, gauza pila doz apurtzeko, mogitzeko, ez? Eta orduen, kokaleku bera aldatzen doa denpora guzti zen. Eta pentsatzen dut, misio bakoitza era desberdinetan igual egileikela, ez? Olako askatasun bat dagoela? Igual ez misioak eurek gainditzeko, baina bai orden hartzeko. Osa, azken niezoaz lekutik lekure aldatzen eta zuke ikusten duzu moduen, ez? Gero bai, gauza konkretu keitzeko badibidez, olako bigarren mailako misinitxu eta intena izan da, intsektu batzu dauzela bihurtute, solako monstro bat tope dabe, balda baten, ez? Eta, bueno, kontu da, jun berza dela bertara lekure, ikusi zer dauen, eta kontu zara olako panpina badala, dinosaurizo badala, eta zabaldu bihur duzu bera baldie, eta arrazi kamera bat eruan, Tinykin honekaz, eurek hartu da erun itzen dabe, eta argazki betatara. Ez dut uste modu desberdinik dauenik hau aurrera itxeko, baina hori ez da, azken batien bizitxu dekie eta personajikoa, ez, nahiko barregarrizek, asko guzti daten, Nintendon kutsua asko dekola esan behar dut, eta olako jokuek faltan botaten dutaz beste plataforma batxetan. Grafiko oso polita da. Hoize, aurten estreneko da, uda honetan usteot, PC, PlayStation, Xbox eta Switchen bebai. Orduen, hori ez da, probetako aukeri badeko zuen, bertan estimetopeko zuen demoa. Urrengora paseta, hau ja guztiz aldatute bai mekanika, estetika eta danagaz, da Neon White. Honek benaiko arrakasta aukite dauela, zeustot Nintendo Direct baten, edo eiruen edo agertu izan zen, eta da olako shooter oso bereziuet. Tiroketak barik, garrantzizekie, speedrun maila gainditzi, ez? Hau da, eskarabilkor tiroka. Gozi da, pantalla aliketaren jena maitzie. Baina beste berezitasun badeko, armak, ez dire armak, dire kartak. Orduen, zujumizera kartak batzen, eta horrekaz, maili errezau gainditzu, edo batzutan derrigorrezkoa dire, beste batzutan karta honek mailatan leku desberdinetan dauz, harina hoitzeko edo erreztasunek emoteko, ez?
karta bat alda izen, adibidez, pistola bat. Besterik barik. Pistoli hartezu, karta bakoitzak bere balak dekoz, eta demonizo batzuk edo monstro batzuk hiltzen zoaz, ez? Ikusi da, hilen bidozula mailako danak, amaitzu alizeteko, azkenengo lekure, elmugara heldu eta amaitzeko, ez? Kontu ezer da, karta kaldo zuzela bota, deskarteu edo alboratu, eta karta bakoitzak bigarren botere badeko. Adibidez, pistolia salzu edo normalera bili eta tiroketak etxeko ibili, edo alboratu karta hori eta bigarren salto bat lortzen duzu. Orduan hor ja, gauzak aldatzen doaz, ez? Abilizi eskatzen dutzu txarrak hiltzeko, pistola horregaz, baina igual, ondora biltzen badozun, eta geratzen datzu sobran bala batzuk, kartie bera alboratzeko moduen, eta igual laster bidire mataldozu hartun. Horren horregaz jolazten dugu apurruet, ez? Rekorrak eitxe, markak hausten, klasifikazioa dauz online, nahiko guztia zela esan behar dut, olako estetika zarkitutxu edekola esan aldeike, 2000 garren urteko jokuek gogora ekarreztia, PlayStation 2ko garaikoak eta holan. Baina asko engantzeste, Neban espero lan horren hona izetie, baina nik uste dute speedruna munduen eta arrakastaneko eko dela. Gero olako historizo bitxizedeko, harremanan sistema batekin eta ez dakit, nahiko kuriosoa zentsu horretan. Arretxu uste eta honek probeti merezi dugu. Aurten urtengo da, ez dakigun noiz zehazki, baina switcherako da PC-erako gongo da. Ne pixkat mugimenduak eta azkartasun da speedrun estilo horaiteko gogoratzen ditzeako, Dishonoredeko speedrunetan. Dash hori, ez? Dash hori oain hemen ze aplikatu, hemen zea, eta zu pentsatzezuna jode, nik hori etxeto kurriture egiten dana ondo kombinatzea, eta zea, eta... Hori da, ikustiak osta itzen da batzutan, ez? Hori da. Bakarik begiratzea. Bai, kontrolatibo bai hasikeran, ez? Horren beste botoio dauz eta nahiko galduna zela, baina behin hartunde eta azken batien apurrek idatzen batzu bai, ez? Igual txar batzun ganin errebota duzu eta urruna du, apurret bide itzen duatzu, igual bigarren mailako bidetxu hori izango zana, harina bitxeko, horren pistak emoten duatzu bai. Eta nahiko kurioso, nik uste dut bakarrik klasifikazioan sistemi egaz, online eta hori dana, zure lagunen denborak ikusteko edo mundu osoko denborak ikusteko, horregaz ja bizi asko mangutzi joku hori. Ja, kriston pikeak sortuko ja hor. Eta holan beste bat probeten aurrengoa, bai, barriro puzzlitara buelteta, Lambert Jack, da, uste dut, ez dakit katalana baditzen garatzaiek, edo, itzen espainola dira. Eta... Itz jokua, ez, dauka pixkat. Bai, hori ze da. Aizkolaria, baina hartza, ez? Hori da, eta horretaz da joku, hartza eskolari bat zara, eta zure helburu da, naturie berpizti edo, ez da, maiatan da solako, saborra da bestelako obrak eta olako guztak. Gizakiaren elementuak kendu dituzun. Bai, hori da, basoa zuntzitzen ari dela ematen du, eta... Hori ze da. Zuk zuntzitu beharrian basoa, izkorakin iten dozuna da, gizakiaren elementu guztiak zuntzitu. Vale. Bai, eta hori, ikusten duzuen moduen estetika simpletxu, baina superkoloretxu eta gustagarrizeko. Hori ikusi dut peaje bat zuntzitzen, hori hemen egiten da, Vale, segi. Eta hori oso simple da gizizan, nik uste batez humili zuzen dute, baina asko guztiatela esan behar dut. Igual ritmoa deko nahiko eskasaz, mugitxerakoan eta eskori irabiltzerakoan gelditzu zara, eta tainikin era jolastu goztien, superari jurnaz leku danatatik, gola opurek geldu ainate, ez? Baina, beretan, oso politxe, eta erakargarrez ez, dioten alen komentetena, ez? Nintendo estiloko jokuek bota dentaz faltan beste plataformetan, eta ja olako ikusti indi garatzain aldetik, postu itxiste, ez? Oso politxe, eta asko merezi dugu. Gero... Ja, alboratu eta apurbet, estimen hori ez da, eski pila da, demo pila da, eta katza da hautatzi ez, baina benetan tanetari deko zu ez, akzinezko joku superpolitxek ikusitaz, dumen estiloko piloa, uste modan dagoela ja, horretara bide hori jarraitzi ez. Estrategia aldetik be indi joku piloa, horteko Farao mitikoan remake, etxen da betzen da ez, hemen Gamerantziako komunitateko kide bat abil hortan lanien. Bai. Eta... Taiko gauza politxe da bizo horren. Faraon, igual lekuko ez gaztienak, gogoratuko dozue, baina ni bentsate bere garaian ibili nintzen, eta
oso, ez dakit, klasikoa Bai. zan. Eta ni begogu daukat, berriz Ni ere faraonez, probatzeko. ni KSRen ibiltzen nintzen. KSR iruan, Hori zarragoa da, bai? Bai. Bueno, ni KSR iruan ibiltzen nintzen, Bai. eta bai, probatu farao pixkat, tutoriala, egia da asko berritutan ematen dala, ondo doa errendimenduz eta logikoki, eta bai, mekanika azken finean berdina dira, KSR edo farao azken Bai, finean, hori eta oso guapua zan, Niloan inguruan sortze hori zinioan da. iria, eta garagardoa esportatu behar zinioan, Mhm. eta bere... Eta, bueno, nahiko polita dago, pixkat estilo artistikoak cartoon estilora dute, baina polita geratzen da. Eta, bueno, bat demoa hor dago Steamen, probatu ezakezute, garatzaia gaina esan dugunez, Game Irauntziako parte o, kide bat da. Eta, bueno, garatzaia ez garatzaietako bat, eta... Bai. Eta bere, txatean, Twitcheko txatean, akersbetzek galdetzen dau, abere, aurten dan faraon berrixa. Ba, berez, ez da urten, baina dare Steam Fest honetan, daukuz aukera demoa probatzeko. Ez dakiz puntutaraino, aritz ibiliza zeu. Tutoriala bukatu arte, demorazko ezin izan ibiltzeko. Eta... Baina denbora, hori da zu probatu duzuna, ero probatu leiken... Ez, gehiago bazion. Misio bat bezala jartzeizu, hasieran tutoriala eta ero zeuk segitu behar dezu. Hori pantalla bazan, gero pantalla gehiago dauden, ez dakit. Baina hori bintzat badago. Horregaz, probetan ibili. Oso Ez galdu badugun aritz. Igual bai. Momentu bate onda. Igual momentu batean Twitch eroriko zan, baina, bueno, Google jarraitzen dugu. Hori da. Eta ez dakite joko gehiago komentatuko ditugun. Berdan, igual amaitzekotan hau Steamekoa, otsaiako 28 arte eta Steam Next Festera, baina, claro, demoak garatzei gure beste egon aldire, orduen asko igual kenduengo da bezen arren, beste batzutera probeta, jolasteko aukeri egongo da ondino. Ezingo da ikusi, jokuen horri aldera bertara sartu inbierko da, bai, jakin hori, ez da? Igual, irratzaioa entzuten duzun FM bidez, ja maitxut egongo dala Steam Next Festa, baina handa bete moren bat edo estoineko probetako aukeri egongo dala. Bai, bentsa merezi dela begiratu bajo eta, ez, erabilgarri dagoen ikustia. Eta gero joku asko irtetzeko gongo die, ez? Ja, pentsatzen dut. Bai, hori da. Batzuk salgai, beste batzuk egin barik, danetik gongo da. Ez, salgai dauzenak, ez hone dire ja torkizunuko jokuek. Untxe laster urtengo dizenak, eta listo. Ez dago bat bez irten da, berez. Ez, hori zera. Ados. Hori zera, eta gura bazuen, ja azkenengo atalera pasiko gara. Klasiko baten atalera. Zakizuk, Damian, jolastu badazun honetara, Super Mario 64 mitikoari buruz ibilko gara. Ba, bere garaian, emulatzailean zerbait ibilitan nago. Batez ere irten zanean, lagunen etxian, eta hola, probatutakoa, azkenian, nire ustez momentuan be, san burua apurtu zotzen, ez? 3D, Mario, increíble esan zan, bere garaian, eta ni akordatzen naiz, lehengo pantaiena, batez behasierako partiak eta asko jolasten giola lagunekin. Baina egia da gero zuen bezala, tipo, kriston gaixo, ez? Dana pasatzea eta hori ez dutela egin. Igual izango dut aukera, ez, Laister? Vale. Ba, pero bai, ez. Hori, ez da, 1986ko klasikoak, Nintendo 64 kontsoligaz batera estreno zan, ba hori zezan, ez, joku handize kontsoligaz batera gonzana. Eta hori, irudimentsioan aipatute, Nintendon lehenengo irudimentsionetako benetako jokue izen dela esan behar da, ez? Harino egon ziren batzuk, Star Fox hor, erabiltzen dizenak modelo batzuk irudimentsionetan, da holan, baina hori oso jostagarretasun mugatu egaz, eta Mario izan benetan, ez? Ja, moda danak apurtu bazena, eta industrize bera eraberretxuen man, gaur egun zenbat joku dauzen Mario hasi ban bideo hori jarratzen da benak, ez? Mekanikak hartunde, ideiak eurek, eta ez da, egiz izan, ezke, baina, hasitzen Mario bertatik, ja gaur egun joku barrizek mantetzen da bila, ez? Super Mario 64 horretan egon ziren oinarrizek.
izarrak lortzen jutie, ez, maguten ikusi dugun hori, bai PlayStationen, bai Nintendo bertan beste batzuk hartunde, ezta, maila mugatu batzuk jartzie eta bertan hainbat helburu egoti sakabanatute, batzutan dana batera pasalizeti edo beste batzutan helburun arabera maila aldatzen jutie, hau dela Mario gaspatzen dana, ez? Dekugu maila bakortzea sortzerakoan dizela margolanak, izar bat aukeratzen dugu, eta horren arabera mundu bera aldatu leke, ez? Batzutan personaje berrizi dauz lekuen hortan, beste batzutan oztopo edo mekanika barrezik ikusi leikez. Orduen hor, ez da, mundu bakotxan, oinoko mundu gehiago dauzela esan leike, edo ez dakitzen horrek beti emozien edozte pilo bat, ez? Gogoratzen ez lehenko biderez jolasten duan nien, Super Mario eta Laura izin zala olako elkortek ingeles baten, mi nintzen nien. Karo, nema jakitzen, mailak dauzela bez, ez? Dekugu pertsiko printzesan gaztelue, bertan ibiltzeko ringurotatik eta nik hori zen bakarrik. Hor tutorial moduko hori probeu, ez dela tutoriala berez, libre izten dutxue kontrolak eta probetako. Nire binitzen galdute orduek eta orduek. Eta uste dut etxera aldu jaten nien jokue, ja gabonetan, hortze kontrolatu nintzela benetan. Hene bala jolastu ez, ebez, margolanan barruen, margolanatara salto enieskero, beste mundu batzuk gote zirela, da horrek zirela benetako mailak, ez? Ez dakitz beste mundu beti zen dietako beti, eta egizizan nire jokurik kutxunenetako da, beti zen da. Batez be, deko zen mugiko hortasun aukera gaitxik, ez? Mugitxie ja divertigarrizea joko honetan. Hori da, hasikera batetik Nintendo lortu gure izen bina, ez? Betiko esaten da historiz, Shigeru Miyamoto, zuzendarizek esaten bala bariz da. Oinarriz izen bida, ondo pasetik jokuaz, ez da besterik. Mugitxie bera espadan divertigarrize, ezin dugu atara jokue. Eta nik uste hori bete inbiela. Lortu inbien hasikera batetik, zeia jokue hasi eta hor bueltak abiltzie, divertigarrize da, eta kontrola probetan ibiltzie. Kurioso da, zelan aurkezten dutxu zen, ez? Ez da tutorial bat berez. Dekusuz kartelak banatute eta hor irakurri eta zu konpondu. Oinoko argi dago horrezpila jakitzen, ez? Zelan azaldu kontrolak, mekanikak, daiko gauza berezize da, oin errepaso don bat emuntzatela honeri. Eta hori, ez? Nila barneratuteko zen kontrola dire, ja mundu guztizek, Mario iraibildan edonok joku barrezetan mantetzen dizela ikusileik, ez? Salto irukoitza edo itxuli portiz emoti edo honek danak ja erreferente bat dire Marion horregaz mantendu izen dabe beti, ez? Oinarrizko mekanika horrek pasada da zelan asierte bien, ez? Zelan lortu daben hori dara mantendu alizetie eta oinoko gaur egun divertigarri izetie. Orduen, ja berez hori helburu lortute, pasada da Mariona. Agian ondo eta bueno, sartu ez dena. Aipatu dabena, ez? Laster barriro jolasteko aukerien zera hori. Bueno, esan bierdot azkenien lortu dela euskaratzi Super Mario 34, ja untxe bertan argitaratu dugu Game Erantzian webgunien. Ona, Lander, ona. Probatu biherreko lana, Sorionak, eta guretzau de bai. Ez dut bakarrik egin, kuadrillakoan laguntzi ukiot, Gorka Algezabal da Sabi Urrutian laguntzi, eurek ibildiz hor bata informatikari lanak eitzen da besti artista lanak eitzen. Itxuli dugu testuek berez, ja nahiko komplikatu izan dela testuek itzultzie, baina bai irudizek eta testura bai, orduen jokuen irakurrileken edozein testu euskaratute dago. Kredituak dute, baina, hori ezinezkoa dela ikusiot, ze jokue aportetzen du. Hori da, orduan, gamerauntxia.eu zen sartzen baldin basate, badago albistia, Landerrek idatzirakoa, eta dago bideo batean ikusten dana, benetan nola ipintzen da ben, hasi sakatu, eta azkenian ez dela testua, diela irudiak, eta gero baita testua, eta dana euskeraz. Eta hori be jartzeko, pentsatzen dut izango dela, Roma bera, edo partzen bat, edo zela... Hori da, Roma ezin dugu eskaini, logika da moduen. Bertara, Game Erauntzen egon dugune da partxi bera, ez? Oso erreza da apliketako esteko zebez, eta programa bat eta partxi. Roma zuek tope... Gero Roma bilatzea baita oso erreza da. Hori da, USA bertxinoa izin beharko da, hori bai. Ez dugu balitzo Europako bertxinoak, baina bai, hori bilatu ezkero, zita baten euskaratu berko duzu, ez teko misterizorik programi erabiltziek. Bai, esan dugu erosengen esku dagoela gaur egun,
dela 1000 tutorial bideoak oso motzak eta ez dela saia, egitea errez. Hori da. Eta igual ja bukatzeko lan aipatzen dugu, ez lan Discorden, gure Game Erautziako Discord zerbitzari zen abiarazi dugu bapuret itzulpen proiektuek antolatzeko, kudeatzeko, sortzeko kategori betez. Orduen jende animatzen dugu edonork parte aldeu, ez da parte hartu aldeu. Eta hori, sartun gure Game Erautzian Discord zerbitzarire, berton halko duzuz ikusi ze proiektu duko guzen gaur egun, eta lagundu nahi baduzuen hortarako aukeri duko zuen. Hori da. Animatu, baldin badago joku kutsunen bat txikitzakoa, ero oin gustatzen jatzuen bat, eta ikusten baldin bada posible dela, itzultzea, animatu, sartu Discorden, eta danon artean egingo dugu zerbait. Hori ze da. Gainera presarik Bueno, ez dago itzultzeko, bai. beraz. Bai, itzultzeko ez, baina igual bukatzeko bai, ze orduak emon dozku, placer bat betiko bezala, zuekin honen gauzei buruz jartutia, eta, bueno, datorren programara arte, agurtzen naiz. Leba, Hori ze da. agur. Ondo bili, Bai, venga, agur. hurrengora arte.